Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Irurita, Baztango Aranan kokatzen den herri bat da. Egun, 830 biztanle ditu. Iruritako herriak 3 auzo ditu, Ordoki, Iperburu eta Pote. Baita ia 100 baserri ere. Famatuak dira Iruritako plaza, jauregi zinguratuta eta baita Erraueteko plaza. Bertan, laxoan ahitzen baitira. Iruritak betidanik harreman handia izan du euskal folklorearekin, bai euskal musikarekin eta dantzekin ere. Adibidez, Iruritan sortu zen Damaso Zabaltza 19. mendean. Pianista famatua, baita konpositzailea ere, berak bertako dantzak bildu zituen eta moldatu ere.
60. hamarkadan, Don Jesus Jaimeren apezak Iruritako dantza taldea bultzatu zuen. Taldeak bertako dantzak dantzatzen zituen, baina baita Don Jesusek Euskal Herriko bertze dantzak irakatsi zituen. Dantzan alde, nik ez dakit seguro, erten dute direla Bizkaikoak eta Berakoak. Erten zuten, gerran onduan egon zirenak mehakan, horiek ekin zuten bazela soldaduek bazalkila dantzan eta erakutsi zuen herrian. Mutikoak inoski, neskakoak ez dakit, neskak guk ikasi dugu Don Jesus Jaimerenakin. Guk iten dugunen saioak eta zen bestetako, eta hemen bestak iruiten dire Salvatore egunean, eta dantzatzen zen egun hortan, eta gero atratzen ginen kanpora, Azparren, Baigorri, Sara, Ainoa, Biriatun izan du gara, eta gero ere Errenterien ere bai, atratzen ginen haundiz orduan. Gure denboraian bai, pero orai bakarrik egiten dugu bestetan eta dantzari egunean. Gu dantzatzen dugun gure denboretan, saludo, arkudantza, zintadanza, makiltikiz, bi makiltiki, Berakoa eta Bizkaikoa, gero makildantza, xakarrenkua, egiten zuten mutikoa, binako, San Miguel, Arretxinagakoa, eta, nahiz horretzen hauniz dantzak egiten ditugun denak. Pero neskak egiten dugun batzuk eta mutikoak bertziak. Horai denak egiten dute dena. Neskak eta mutikoak berdina egiten dute, baina lehenago egiten zen hola. Gu dantzatzen dugu txistuekin eta balakin bakarrik. Gure dantza dire hola, lehenokoak. Horai kanbiatzen ari gara, batzuk gauz batzu, baina oinik ez. Irabeltzen dugun arropa dantzariak, falda gorria, tira gorria beltzakin, atorra, korpiño beltza eta zapia. Eta zapatila xuriak, zinta gorriakin. Eta mutikoak, pantalon xuria, atorra xuria, faixa eta boina gorria. Faixa gorria eta boina gorria. Segitzen dugu, Don Jesusek erakusi zuena, guk segitzen dugu, gaude batzuk, jende batzuk egiten dugure lan hoi, eta hasten gara aurrekin 4 urtetik aintzinera, eta 15 urtetaino, por lo menos, nirekin, gurekin. Eta gero, ja hasten dire beste dantzak ere, ari dire ikasten, dantzatzeko dantzari egunean, eta hola. Eta gaude kuadrilla handi bat, eta batzuk gaude gurekin, eta bertzia dire Kristobalekin. Eta guk erakutsi zituen denak, hasi ginen, ez da horrei 19 urte noski bazile, iten dantzari eguna, eta orduan hasten gara denak batean iten dantzak, txikiek eta hondiak, denan hasiak. Iruritako dantzariak taldea sortu zenetik, etengabe Iruritako haur eta gazte gehienak parte hartu dute. Duela urte dexente ja,
gazteak edo helduak deitzen dugun dantzariek, hasi ziren Iruritako dantzetaz aparte, bertze batzuk ikesten eta prestatzen. Printzipioz, asmentan, Euskal Herriko dantza sorta desberdina lantzen zen, asmentan gehien bat Nafarroako dantzak landu ziren eta Lapurdiko batzuk, gero ja urteak pasata hasi ginen sartzen Gipuzkoa, Bizkaiako bertze dantzak, eta baita dantza berriak sortzen, kantak koreografiatzen pausu tradizionalekin. Maribelek behin erreleboa hartu zuenean dantzak erakusten eta taldea eramaten, urte batzuk pastute, pentsatu zuen ongi egointzela gazteenak edo helduenak zirenak bertze dantza batzuk ikestia eta hola herrien eskaintzen zen dantza sorta zabaltzia edo handitzia. Hortako, Baztango bertze dantza irakasle batekin harremanetan jarri zen, Marikruz Goñi, orduan Baztango dantzariak sortu eta Baztango dantzarien buru zena, eta elkarrekin hasi ziren lantzen herrien Nafarroako dantza haunitz, adibidez Larrain dantza, Tafaia, Tudela, Nafarroako jota, Arizkungo gaita, holako dantzak hasi ziren lantzen haundiekin. Denbora pastu ala, dantza gehiago hasi ginen ikasten Baztanen orokorrian, eta Marikruzek berak ere Iruritan erakutsi zituen, adibidez, Aurreskua, Bizkaiako bertze dantzak, Lapurdiko kontradantzak, Betxeluren fandangoa adibidez. Gero Marikruzen ondotik urte batzuk egon ziren Baztango dantzari ziren
bi mutiko dantzak erakusten bere ondotik, Amadeo Arretxea eta Iñaki Urrutia, eta hauek ja ustea erabaki zutenean, urte bateko etenaldi bat izan zen Iruritan. Ondotik, Maribel nerekin harremanetan jarri zen, berreskuratzeko haundien dantzak gelditu zirelakoz, ensaiatu gabe eta dantza horiek landu gabe. Duela 11 urte hasi nintzen ni Iruritan haundiekin, eta ordutik lehen landu zituzten dantzak mantendu ditugu, baino ere bai musikak hartuz eta dantza tradizionalen pausoek erabiliz, koreografia berriek sortutugu.
Azmentan, herriko dantzak deitzen dugunak, nahiz eta ez hemengoak izan, baina beti egin direnak Iruritan, dantza horiek txistu eta danbolinekin egiten ziren beti, eta ondotik, dantza, helduen edo gazteen dantzak lantzen hasi zirenean, instrumentu edo musika tresna berriek hasi ziren ere iristen herrira edo ekitalditara. Azmentan akordeona sartu zen, gero Nafarroako larrain dantza eta jotak egiten hasi zirenean ere gaita sartu zen, eta ja duela 6-7 urte hasi ginela ja gauza berriak edo desberdinak egiten, urte hauetan musika tresna desberdin eta momentu desberdinetan sartu izan dugu. Hau da, adibidez, badire piezak pianoarekin egin ditugunak bakarrik, trikitixa ere gehitu da gure emanalditan, bioline, bateria, eta azkeneko elkartasuna, ez da musika tresna, baina musika da, abesbatza eta abotsa ere sartu dugu gure emanaldietan. Herrian beti dantzatu izan da neskek pospolin jantziarekin eta mutikoak xuriz, baino eta gaur egun ere segitzen da jantzi hauekin dantzatzen bestetan, baino lehenbiziko dantzari eguna egin zenean jantzi berriak egin ziren, egun hortako eta urte batzuk erabili izan zirenak. Gona lorekadunak, zapi batzukin eta mutikoak galtzamotxak eta txaleko kolore berdinetakoak. Ondotik urte batzuk pasatan erabakitzen jantzi hauek berritzea eta pospolin jantzia inspirazio bezala hartuz egin ziren koloretako gona batzuk marrazki batekin azpian. Eta goitiko partea zen berdina, korpino beltza, torxuria eta buruko txuria. Gero, ni heldu nintzenean herrira, hasi ginen jantzi berriak egiten, gona marradunak, mutikoa ere sartu zitzaien galtza marradunak, koloretako paxak, eta azken garaian egin izan ditugu lehen dabiziko dantzari eguneko jantziak hartuta,
eta horiek berritu eta gona berriak egin koloreak nahasiz eta jantzi berriak inventatuak. Gaztien edo helduen dantzak hasi zirenean, bestetako emanaldian parte hartzen zuten, Salvatore egunean, eta gero hasi ziren egiten dantzari eguna. Bi emanalditan parte hartzen zuten, bai txikiek eta bai gazteak edo helduak. Urteak pastu eta helduek erabaki zuten bestetan ez zutela parte hartu nahi eta bakarrik dantzari egunean. Eta ni iritsi nintzenean Iruritara erratenien beti gutxi zela, urte guztia dantzan egotea, emanaldi bateko ordu erdiko saio bat egiteko gutxi zela. Orduan proposatu nien bertze ekitaldi bat egitea. Eta duela 4 urte egin ginuen dantza saio bat, herriko pilotalekuen, eta arrakasta dexente izan zuen. Ondotik, Elizondoko abesbatza txikiko zuzendariak diren Kristina eta Amaki Urtasunek elkarlan bat egitea proposatu zuten. Eta duela 3 urte, egin ginuen emanaldi bat, Gabaz, Kriston arrakasta izan zuena, 2 emanaldi egin gintuen eta bete zen frontona, eta ganden urtean egin ginuen azkenekoa emanaldi bat, arrakasta handia izan zuena, baina gero pandemia etorri zen eta dena gelditu zen. Nahiz eta emanaldi dexente bistan gintuela. Don Jesus Jaimeren apeza sortzez Iruritarra zen. Iruritan bizi zenean, Iruritako dantzarien taldea bultzatu zuen eta baita bertako euskal kulturarekin harremana zaukaten hainbat gauz. Laxoa, pilota, euskal kantak eta bar. Guk ikasi dugun dantza Don Jesusekin. Don Jesus ematen zuen dantzak, solfeo, koroa, dena berakin ikasi nuen kantuz, dena zen polifazetikoa erten den bezala. Iten zituen pilota, itzen zen pilotan, laxoan, eta dena, zen gizon bat apeza, apeza Iruitako sortu, baino zen kapelana oharri zen, monjakin. Eta arekiten zituen lan horiek, denak, guk berakin ikasi nuen dena.
Azken hamarkadeetan, dantza taldeak irakasle ezberdinak izan ditu, eta gero eta dantza gehiago ere ikasi dituzte. Iruritako dantza taldeak zenbait dantza asko ditu, bere gain hartzen ditu, eta horietatik zein dira nabarmenak edo zein dantzatzen dira gehien? Duela urte batzuk egiten genituen bakarrik dantza tradizionalak, ditzen direnak, betikoak edo aspalditik daudenak, ez? Eta duela bizpahiru urte hasi ginen ja musika hartuz, dantzak sortzen. Dantza tradizionaletako pausuak hartu, musika berriekin nahasiz eta koreografia berriak egiten. Eta azkeneko 2 urte hauetan hortan ibili gara gehienetan. Eta ikasketa prozesu horretan, nola esango zenuke dela prozesu hori? Normalki dantza tradizionala erakusten dugunean edo prestatzen dugunean, nik pausoka erakusten ditut ikasleei, beraiek lantzen dituzte pausoak nerekin, eta gero lotzen ditugu denak dantza sortzeko. Aldiz, dantza sormenta denean niri gustatzen zait dantzariak sormentan parte hartzea, orduan nik proposatzen ditut pausoak eta koreografia, baina gero beraiekin saiatzen ditugu eta gero gustatzen zaigun gehien gustatzen zaizkigunak lotzen ditugu dantzak sortzeko. Eta badaude oinarrizko pausuren badago? Oinarrizko pausuak dantzaren arabera erraten alko nizun pauso desberdin haunitz. Baina nik uste gehien errepikatzen dena dantza gehienetan, balsa berez da oinarri nire ustez garrantzitsuena dantzak ikasteko. Hala uste dut nik behintzat. Eta esango zenuke oinarrizko pauso horiek izaten direla errexenak edo behintzat zati errexenak hori direla? Normalean, nola erran, normalean bai, balsa edo oinarrizko pausoak errex ikasten dira. Batzutan ataskatzen dira, baina normalean bai, pauso errexak ikasten errexak izaten dire, bai. Eta pixkat bukatzeko ez, dantzaren arimaren inguruan zerbait esango zenuke? Dantza orokorrean ez dakit, adibidez, aurkeztu dugun dantza honen kontestua kontatuko dizut. Azkeneko emanaldian guk historia bat kontatzen genuen, eta emanaldian jorratzen genituen gai desberdinak, sorginkeria, tradizioa, gai desberdinak. Eta emanaldiko momentu batean, referentzia egiten genuen gure hemengo bestei, nola elkartzen garen dena, kongi pasatzeko, eta hori erakutsi nahi genuen dantza honekin. Asotxa, makilen asotxa, denak elkarrekin, arras mugitua, mugituz haunitz, erakusteko pixkat nola hemen udan 15 asteburuz izaten dira bestak herri guztietan eta elkartzen garen eta nola harremantzen garen. Eskerrik asko, erantzuteagatik. Bistan da, Don Jesus Jaimerenak eta baita Iruritako hainbat herritarrek egindako lana bizirik dagoela. Iruritako dantzariak taldean, herriko hainbat gazte eta haur parte hartzen dute.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.